Xabier Olano Jauregi naiz, Altzon jaioa eta bertan bizi naizena, Altzoko alkate izan nintzen legealdi batez, 87tik 91ra. Urrengo hiru legealditan Gipuzkoako Batzar Nagusietako kide izan nintzen, 1981tik 2003 bitartean. Eta azken lau urte hauetan Gipuzkoako Foru Aldundian Ogasun zuzendariaren ardurak betetzen ditut. Horrez gain, lau seme-alaben aita ere bai. Uste dut aurrera pauso garrantzitsuak eman direla Gipuzkoa berri bateruntz, eta hori zailtasun handiak izan diren garaietan eta krisi latzak iraunduen bitartean egiteak are eta merito gehiago du. Gipuzkoako etorkizuna kolore askotakoa irudikatzen dut. Uste dut gero eta berdeagoa dela naturari eta ingurumenari zor diogun errespetuan oinarrituta. Gero eta Gipuzkoa orekatugoa eta solidariogoa ikusten dut, politika fiskalak eta sozialak txertatuz. Gero eta Gipuzkoa moreagoa ikusten dut, emakume eta gizonen eskubideak berdintasunean bermatuz. Eta azkenik, eta garrantzitsua oso, gero eta Gipuzkoa euskaldunagoa ikusten dut, non euskera denon erabilpen hizkuntza izan beharko lukeen. Konpromisoei dagokionean, ezagutzen nautenek badakite ez nautela izutzen inoiz konpromisoak, badakite lan egingo dudala egunero bilatzen ditudan aldaketa hoien alde, eta zentzu hortan nire eta gure konpromiso izango litzateke herritarrekin batera eta herritarrekin Gipuzkoa berri bat egitea, gardentasuna izan behar du gure kudeaketaren ikurretako bat, eta bereziki zerga iruzurraren aurka tinko borrokatzeko konpromisoa hartzen dut. Hitz batean esateko, jadanik Gipuzkoan eman diren urratsak, azken legealdi honetan eman direnak, sakondu eta areagotzeko konpromisoa hartzen dut.